Prestazioen fiskalitatea, jarraia BGAE baten kobrantza nola ordaintzen dituen zergak ikusiko dugu. Kapital moduan kobratutakoa honetan bereiziko ditugu. 2025ko abenduaren 31 baino lehenagoko ekarpenak eta 2026ko urtarrien bateko baino geroko ekarpenak. 2025ko abenduaren 31 arte egindako ekarpenak errenta aitorpenean hauen artean aukeratu ahal izango dute. A. Aukera eta B. Aukera. Lehenengo aukerak aurreko zerga araubideari eusten dio, non 160 lan errendimendu gisa ordaintzen ditu zergak, eta 140 salbuetsita dago hobari fiskalagatik. Gehienez 300.000 euroraino, baldin eta lehen ekarpena egin zenetik 2 urte baino gehiago igaro badira, ezintasun kasuetan izan ezik. B aukeran, prestazioa manatuko da, egindako ekarpena eta lortutako etekina. Egindako ekarpenetik 170 lan errendimendu gisa ordaintzen ditu zergak, eta 130 salbuetsita egotera pasa da. Lortutako etekina aldiz, kapital igigarriaren errendimendu gisa ordaintzen ditu zergak. Jar dezagun B aukeraren adibide bat. Maitek erretiroa hartu du, eta 1.000 euroko prestazioa kobratzen du. Horietatik 80.000 euro ekarpenak dira, eta 20.000 euro etekina. Ekarpenei dagozkien 80.000 euroak, 170 56.000 euro lan errendimendu gisa ordaintzen ditu zergak, eta 130 34.000 euro salbuetsita dago. Errentarritasunetik lortutako 20.000 euroak kapital igigarrien etekin gisa ordainduko dira. 2026ko urtarriaren batetik aurrera egindako ekarpenei dagokionez, bakarrik izango dute B aukera. Hileko errentan kobratutakoa ez da urteko bereizketarik egingo. Kasu honetan ere prestazioa honela banatzen da, egindako ekarpena eta lortutako etekina. Egindako ekarpena 100ean lan errendimendu gisa ordaintzen ditu zergak. Etekinari dagokionez, errentaren iraupenaren araberakoa izango da. 15 urte baino gutxiagoko errenta edo 15 urte edo gehiagoko errenta konstantea. Errentaren iraupena 15 urte baino gutxiagokoa bada, irabazi hori kapital igigarriaren errendimendu gisa ordainduko da. Errentak 15 urte edo gehiago irauten badu, etekina salbuetsita dago Bizkaian errenta aitorpena egiten dutenentzat. Eta errentaren 100%raino Araban eta Gipuzkoan errenta aitorpena egiten dutenentzat. Euskadin errenta aitorpena egiten dutenei soilik aplikatu daitekeen informazioa. Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa. Hitzarrik ez du aholkularitza fiskalik edo legalik ematen. Pertsona bakoitza bere ekarpenak eta prestazioak fiskalki nola ordaintzen dituen zerga arduradun da. Jardun aurretik informatu zaitez, zure aholkulari fiskalarekin edo ogasunarekin kontsultatu.